Ni neska gazondo konpontzen zara, ez da, Bai, claro, talde guztian. Inda da, objektu super simple bat. Itzegin eta gero... Momentu deseroso bat, laneko kontu bat, eta... Bueno, baitzegin bat, zubera, basio. Vale, guau. Vale, venga. Ez hartu nire kontuetan? Hala zure kontuetan, berantuak dira, barkatu gara, baina nire bizi zara, Ematen gero kontu sartzen bagu, talde lanean, igual, kontzentziak igarriko da. Horrek gauzeko beto zuzenean, ez da? Baina... Egin ditugu txandak, egingo dugu ezakiz, eta azkenean dago etza beti mierda baten egin da. Txekin dut, baina sartu hartu da. Agite orduan... Goto bat, Zeide, hau paso behar du, baina zuen irizatzeko argiak eta hori. Vale, Lehenengo entera zela nauen, nire bizitan, lehenengo entera zela nauen, eta gero esan hori. kontatu. Zer kontako dutzu, zer kontako dutzu zuri basatu zona? Nik ere dadekoz mila eraso, bale? Nik egia esan kendu baina estena hori, sexuana eta hori... Jat asko gustatzen. Baina, zinbata gustatuko dugu neskak, izango dira bi aste, de la hostia.